Euskararen eguna antolatu du Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak Luia Ondon. Euskara aktibatu lemapean, musika eskaintzak, antzerkiak, herri baskariak edota kirolekintzek egun osoko egitaraua gorpuztu dute eta dozenaka familia elkartu dira bertan. Gaur Luia Ondora etorri gara Euskara aktibatu esatera, Euskara aktibatu. Mintzatu, kontsumitu, implikatu, Euskara aktibatu. Deitu nahi dugu, jendea aktibatu nahi ditugu Euskaldunak. Uste dugulako lehenengo mintzatu egin behar dela, hizkuntza bizirik egoteko, eta ez dakienak ikasi behar duelako. Bestetik oso garrantzitsua delako kultur sorkuntzari erantzun bat ematea, eta kontsumitzea euskal kultura, euskarazko kultura kontsumitzea, eta baita euskarazko edabideak. Oso garrantzitsua deritzogu honi. Eta hirugarrenik, implikazioa eskatzen dugu. Denok mugitu behar da gara. Denok egin behar dugu zerbait euskalduntzean aurrera egiteko, eta denon ardura da. Zu euskaraz entzutea zeinen gauza ederra den, zeinen bizigarri posta ondea zenuke jakin. Bi urte hauen ostean, berriro plazara atera gara, berriro plazak hartu nahi ditugu, euskarak behar ditu plazak, euskarak behar ditu futbol zelaiak, euskarak behar ditu udal batzak, eta guztiok lehen esan bezala implikatu behar gara. Horretara deitzera atera gara gaur, baita ere ospatzera, euskaldunok ere ospatzeko nahi daukagulako, eta berriro korrikak martxan jarri gaituenean, berriro horri eutzi, energia horri eutzi, eta salto bat egiteko aurre. Hori da kontseiluaren nahia baita ere. Hurrengo urtetan salto bat egitea bere ekinbidea.